Xaloa Telebista zure eskura. Amestu espazio aske bat, txoko desberdinak, batetik bestera mugitzeko edo nahi den lekuan egoteko askatasun osoarekin. Ireki leiho bat munduari begiratzeko, euskaratik eta euskaraz. Irudikatu hezkuntza eredu propio bat, eta haren bitartez ikasi pentsatzen eta ikasten, komunikatzen, elkarrekin bizitzen, zeu izaten eta egiten eta ekiten. Abeiatu bidaia zoragarri bat jakintzara, eta elkarrekin, elkarrengandik eta elkarlanean ikasi. Guztia bidaide ezin hobeekin. Ireki begiak, ikastolan zaude. Ikastola, elkarrekin hezkuntza eraldatzen. Xaloa Telebista zure eskura.